Ikasleek mundua jakin-minarekin begiratzen ikasten dute. Y eso es precisamente lo que promueven los programas del Bachillerato Internacional, el PEP y el PAI. PEP, lehen hezkuntzako programa, ikaskuntza ikerketaren bidez ulertzera bideratzen da. El alumnado aprende a través del descubrimiento. Galderak egiten, ikertzen eta bizitzarekin lotzen ikasten dute. El PAI, Programa de Años Intermedios, acompaña al alumnado de secundaria. Helburua da, pentsamendu kritikoa eta ikuspegi globala garatzea. Los proyectos personales, la reflexión y el trabajo en equipo son parte esencial del camino. Lauasetan, PEP eta PAI programak ikasle bakoitzak pentsatzen, jarduten eta izaten ikas dezan laguntzen dute. Porque educar no es solo enseñar contenidos. Baizik eta mundu aldakor baterako pertsonak prestatzea.